Egunua, bere lurra dutzen markatzen du, eta por prinzipio zetu, hau ez da mogituko. Bueno, ba, Europan, mila bederatzen da, bueno, eta egun urte, hogeita lau estatu zeuden, Europan, mila eta bederatzen da, sei garen urtetik, gorko egunera, beste hogeita bi estatu berri sortu dira, beraz gaur, berrogeita sei, edo berrogeita zazpi, gaude, Europan, Turkia sartzen balin bada, kontatzen ez balin bada, beraz, hogeita lautik, berrogeita zazpira pasabea, beraz, iaia biderkatu indira, eta gaina prozesua, poliki-poliki, anuz doa, ez da? Mila da behatzi lehunean, hogeita lau, gero, mila behatzi lehunean, berrogeita maseian, hogeita malau, gero, mila eta seian, berrogeita zei, berrogeita zazpi, beraz, beraz, muga alda ezineak ziren estatu horiek guztiak, gehienak, Europan, egun urtetan aldatu indira. Eta beraz, hori arte aldatu baldin badira, etorkizunean, aldatzen segituko dutela da, tendentzia normala. Anormala izango nintzakena da, evoluzionen kontratendentzia bat planteatzen da. Beraz, egun urte hauetan, hogeita hamalau sortu bat badira, urrengo egun urteetan mugak segituko dute aldatzen, eta segituko dute errealitate berriak sortzen. Eta errealitate berri horiek, dia izuzen ere, estatua sortu zanean, herri zapatuak direta delako. Hemen aipatu dira hortza frantsesak, estatu eredu hori sortzen denean, estatu bat, herri bat, hizkuntza bat, azpian herri zapaldu pila bat dago, eta poliki-poliki horre dihua bere bidea egiten, edo estatu hundiak zatitzen, edo estatu txikiak batzen, prozesu hortan, ez da? Beraz, eskubidean estatuen aldaketa hori frena ez zina da. Horren zer da autodeterminazio eskubidea erabakitzeko eskubidea? Nola zatitzen dira estatuak, edo nola batutzen dira estatuak, edo nola zoitatzen dute entorkizuna herriek. Bi aukera daude, edo gerraren bidez, eta normalean hori izan da munduko historia, gerraren bidez aldatzen dira eta mugak eta sortzen dira estatu herriak edo horrela, edo sehiz da prozesu elkarrizketatu eta zibilizatu bat egiten. Eta horren autodeterminazio prinzipioa aldarrikatzen da. Autodeterminazio prinzipioan arabera, gerra ekiditen da, bortxakeria ekiditen da, herri baten etorkizuna erabakitzeko momentu batean. Eta beraz, prinzipio demokratikoa da, gerraren kontrako prinzipioa da autodeterminazio edo erabakitzea eskubidearena. Guk euskaldunok, edo Krimeakoak, edo Kataluniakoak, edo Eskoziakoak, egin dezakegu gure eskaldasunak bileratara. Bat, prozeso demokratiko baten bidez, eskubide demokratiko batean oinarriturik, hori da erabakitzeko eskubidea eta autodeterminazioarena, edo bestela, historian zehar, gauzabeko pundia tiroka eta normalen oso gaizki. Beraz, nik uste, autodeterminazio eskubidea, problema hauek konpultzeko sistema demokratikoa. Horregatik hemen gauden guztiak hemen egotea txalogarria da eta esperantzagarria, baina tamalez, bere burua demokratikotzat jotzen dituzten beste alderri batzuk gaur ez daude hemen. Eta beraz, prinzipio demokratiko hau ukatu egiten dute demokraziaren izenean, Partidu Sozialista eta Partidu Popularra batez ere, eta hori honar ez ezin da. Bueno, zein kusia gara duka bukatzeko gure proiektuarekin, bau proposatzen duguna da Euskal Bidearena, beraz, bai plan ekonomikoan, bai plan sozialean, bai nazioarte mailako politika internazionalistan, bai egin behar dugun beste herriekiko politikan, proposatzen dugu Euskal Dunok erabaki behar dugula. Euskal Dunok erabaki behar dugu, nolako politika ekonomikoa nahi dugu. Nolako gizarte segurantza behar dugu, nolako sustrait politikoak, hizkuntzarenak, lurralde antolaketarenak behar dugu. Beraz, horregatik gabe, erabakitzeko eskubideak guzti horretarako aukera ematen digulako. Problema bat da gaur Euskal Herrian, eta da gure herrian egun zatitan da horbat. Eta beraz, gure ustez, autodeterminazio eskubidea aplikatu behar bada, erabakitzeko eskubidea aplikatu behar bada, Iparaldeko euskaldunek horren aldeko jarrera hartu behar lukete, nafartarrek ere bai, eta gu autonomi komunitatean gaudenak ere bai. Eta hiruen artean, borondate propioz eta gehiengoz, horrelako proiektu berri batei ateekin, hori bigarren partean egin emezu hitz egin dugu. Bueno, arratsaldeon. Eta bat, akuraldetik bintzat, orain goz ez bade fase horretan, eta gure ustez, egin elkartzen gaituenak ez da independentista izatea, batzuk bai, independentista, izango gara beste batzuk ez, eta nire uste momentu enten gure endan metaketa egitea da hori gula erabakitzeko eskubidea ninguruan. Eta gero erabakitzeko eskubidea horren baitan, batzuk egu dira, posizio konfederazio baten alde, federalismo baten alde, federalismo asimetriko, nahi dena, beste batzuk autonomien alde, beste batzuk independentzian alde, eta gero hor, salsa horretan irabazi beharko luke opzio nagusia. Opzio nagusia horretan, gu ezkerrekoak gara, Eusko Alderdi Jeltzalea ez da ezkerrekoak, baina agian, bion ere egun zoru bat, ez? Zoru bat behar dugu etxera egitzeko, gero nahi behar dugu nahiko etxera egitzeko dugu batean. Ez dakit etxe hori izango da, barkatu mila bat, ez dut horrela esan nahi, edo etxe bizitza publikoen etxe bat,
Baina, dena dela, lurzorrik espadakago ez dago ez bateako eta ez besteako tokirik ez. Hortik uste momentu honetan, Euskal Herrian, metatu behar dugun indarra dira, batez ere erabakitzeko eskubidean. Jakinik ez dagoak ez dugu hartuko. Jakinik, baina aldean politikoek pauso horiek ausartago eman ditzagun, oso importante da, presio soziala egotea eta presio soziala aurretik. Egotea, partio politikoek, Markleak esan dut bezala, edo hegemonia politikoa dela medio, edo haute eskundea bat ozelako, eta herri honetan, berroi urte zetzen bozkatu, eta egoztik bozkatu besteik ez dugu egiten, edo zen momentua da txarra goza bat iteko, bera haute eskundea datoz. Eta pasatzea haute eskundea, eta bai, baina eskabein, urren, gero municipala datoz. Baina, gero datoz, gero generala datoz. Eta hor dugu PSD ez da moitzen, porque Madrid nahi dia dutatzen las generales, ja. Eta hemen ez da moitzen, porque llegan las europeas. Eta hemen ez da moitzen, porque llegan las municipales. Azkenean, bosketa prozesu bat, izan behar dukena, herri bat askatzeko beste bide bat, azkenean bihurtzen da, ikeragarrezko, kate bat. Eta ez zer egiten, deten gabe hauteskundeen gainetan gaudelako, eta horri nola gainditzen da, herri presioa gainditzen du. Horrek uste, gure esku dago bezalako movimentu batzu, gauza berria dira, eta uste, Katalunian gertatu da bezala, horrek aurrea hartu behar dio movimentu politikoa, eta movimentu politiko hori exigentziak egin zaizkio. Hombre, ba, pero Partido Popularra ez dela sartuko movida honetan, bueno, ia laugarren indarra dira, herri honetan. Agia bukatu gute, bosgarren agizanik, edo segarrena. Ze gara batean, PSOEko beste sektore batzuk esatuztu bezala, bai, herri hau askatzen baldin bada ere, PSOEko bozkantea, PPkoa bezala, hemen segituko gute bizitzen. La teoria dela maleta, beraiek asmatu zuten. Guk, etorkizuneko herri honetan, Euskal Herriaren bizitzen jende guztiarekin kontatu behar dugu. Orduan, danak parte hartu behar bali badegu, etorkizuneko Euskal Herria hortan, eta hori izan garai batean, Odonek, gaur bila ez dakar eskurs hori, garai batean, Odonek hori zara, zuen, nosotros tenemos que estar aquí, porque el día de mañana, si queremos seguir siendo algo, tenemos que formar parte del proceso, hori izan dezu garai batean. Gaur egun betzak zuen onda honez, baina garai batean, Partido Socialista maitean egun, da honako reflexio bat izan da, zezio, herri hau, la farma PSD bezala, da iparralean Partido Socialista bezala, herri hau aurrea balin badikua, gu, zerbait pintatu nahi balin badugu etorkizuneko herri hortan, gu, movimiento horren, ez movimiento independista, bizik eta prozeso horren, partei izan behar dugu, ez. Hain guztetan hori herriak eskatu zen gorgulako, eta gero, nire esan dara bezala, gurdak hau lurralde esatik eta bena, eta horregatik gu ezin behagun fase independentista zuzen batean, Katalunian badoaz, baina Katalunian paises katalan zuzutzi dute alde batean. Era bat, dute Valencia eta Islan kanpo batean duztea, Valenciakoak eta Islako abertzaleek eskatu dutenean, Asamblea Nazional Katalanan parte hartzea, Asamblea Nazional Katalanak esan dira iztutela parte hartuko, ze momentu honetan, erabakitzen dugu dira, principadoa entzadala, eta prozesu independentista dira, zuzenean, baino, principadoa. Bu, esaten dugu, bu, ezkera hartzalea, sortu kasu honetan, bizortu nizena ditzen ere, esaten dugu, ez gaudela baitik fase independentista batean, gu ez gaudela komplea autonomaren independentista, eta gu eta gau problema territorial bat, konpontzeko beste problema askoen artean. Gu, esaten dugu, herri bezala, independentzia bat inbar balin badugu, lurralde zatiketan, hiru espaldu horietan, segurazki lan bat inbarko da, segurazki ez du abiadura bera egon, segurazki komplikatu ez dago da. Baina gu, en prinzipio, ez genuke sartu nahiko horrako estenatoki batean, ez? Orduan, pentsatzen dugu, herri aktibazio hori, Nafarroan aldaketaren atarien gaude, iparraten gauza asko aldatu da hori urteetan, guan bizi ginen, gu milanean ginen los españoles, gaur dira beste gauza bada, eta gure autonomoan ere gauza asko aldatzen dira, unuz. Bere deko da beharko du, baina nik uste, errepresio izango dela motorra, motorri gondiena. Bere gara egin ibarretxeri, Bozkama ginionea, Madrea junta, eta itxi ziotenean, hemen, revuelta sozial bat egon izan balitz, ba beste gora bat egon duke, eta revuelta sozialen zen egon zeratik, Antoni Jertzaleak edo antolatu ez genuelako, baina eski, igual ez dago gara gure zai, eh? Igual, en verdad, revuelta herria montatu, eta gu harrapatu pizza horren barruan. Oso azkar, nik uste ezkarrekoa geha, eta nik uste munduan, baita ezkarraren barruan komunistak izan dianak ere, beraien askarren prozesotan, momentu batean egin dute Aliantza Nazional bat. Osa, Vietnamen, hori egin zan, beraien Txina, nola egin zan, esu, parzunez, betan, muturreko egoeratan, ez, hori? Gu, konbentzio bat gaude, hori honetan, askatu bat gaude, gu, gutxenez, mundu abertzalean dauden, bi familia nagusien artean, eta beraz, horretatik Eusko Alderdi Jeltzalean inguruan dagoen mundu hori, eta ez datik Ezkerra Abertzalean inguruan dagoen mundu hori. Eta gero beste mundu guztia gero gorde, eh? Gero ez dukatzen. Baina behintzat, bi faktoren nagusien artean, behintzat, askapen prozesua bitartean, bere garaian Monzonek esaten zuen, martza gara. Martza gara bitartean. Gire esaten,
borondatea behar dugun, nik zaten egin behar dugula. Ez da hola, bideri. Gu gabe, alderi euskaldei jentzaleak ezingo du, gu alderi jentzale gabe ere ezingo dugu. Ah, gero, gu izahara badakagula eta alderi jentzaleak ere bai, baina hori mundu guztiak gertatzen da, eh? Munduan, herri bat definizioz, izahara interklasista dauka. Ez dago klase bateko herri bat. Herri batean daude, zentrekoak, eskuinekoak, langile mugimendua, gero gu esan dugu gehiagoa gara langileak eta ezkerrekoak, da, behar esan dutemo, pria beste dute magara. Baina uste bide hortan, gu, elkar ulertu behar dugula, gure. Baina gero, politika bada ere interesen ere moa. Quebec hemen aipatu da askota, Kanada. Kanadan, gobernu Quebectarekin, lau akordiotarako proposamenak, Quebecek ez du firmatu Kanadako konstituzioa behinez, gu bezala. Ez du non hartu behar gara. Eta Quebeceko gobernua, Kanadako gobernua juntzan, Quebeceko gobernuaren gana, esan da, lau aldiz, Kanadako konstituzioa aldatzeko preste hola. Baina bak izan noiz juntzan, juntzan, Quebectarrak bazi joaztenla, Kanadako gobernuak ikusi zuenean. Kanadako gobernuak esan ikusi zuenean, bueno, Quebectarrak badoaz. Eta hor dure, etorri zean korrika, lau aldiz, konstituzio kanadien zean aldatuko zutela eskeniz. Ez zitezen joan. Baina, noiz iritsi zean konklusio hortara kanadien zean. Esan zutenean, hau egu badoaz. Noiz etorriko da Estado Espainola, edo Katalunia da, edo gure gana, esatea, etzaitzeste jun, aldatuko du konstituzioa ingo du rollo federalista, simetriko, konfederal, kuadrau, romboide, poliedriko, noiz etorriko dira horreko rolloekin. Etorriko dira horreko rolloekin, ikuste dutenean gu ba guazela. Baina gu ez guazela ikusten ez duten bitartean, ez dian bituko nahi interes. Horren, zoek noiz arte mantentuko du gaur gaur, mantentzen duen postura, pues interesa ez dago bitartean. Eta PP, pues interesa ez dago bitartean. Orduan guk lortu behar dugu interes hori piztutzea, baina hori ezin dugu lortu alderdi politikoa bakarrik, hori gizarte osoak eta sindikatuak ere funtzioa badaukate. Orduan nik uste, nazio askapeneako prozesu batez ari geha, izan behar duan hitza, izan behar duan plurala, izan behar duan gire mugimendua, izan behar duan enpresarioa. Eta Katalunian, enpresariado medio eta txikia, pelikulan dago, baina enpresario da hundia, dago, dago nean, esan hau, eta Eskozian, Eskozian enpresariado eskozesa, bertakoa, txikia eta ertaina, dago prozesuan alde, baina hundiak esaten nahi dira, ah, eta independentzia ondoren, Commonwealthetik botatzen bali bagaitu uste britanikoan, nola ingo dugu negozioa. Igual ez egun komeni, eta Quebecen, egun da bat garren legea, onartzen ez joazten dian, izkuntz legea, hori arte Monreal zan, Kanadako kapital ekonomikoa, eta izkuntz legea horrega teatzeratik, enpresario hundi guztia juntzian Ontariora, eta gaur egun Ontario da Kanadako kapital ekonomikoa. Monrealek galduzun bere izaera, kapital ekonomiko izaera, hizkuntzaren teman eta abertzaletasun teman apostu egin zunean. Eta esan zunez ez, guk apostu bat inbar dugu Monrealen ere, bai? Eta hori frantzesa garriko dugu eta abertzaletasuna bai, kulturalistasuna bai, baina frankofonoa eta religioso katolikoa eta bat, eta hartu zuten enpresa hundi guztiak esan zuten, komo? Ontario, etzien joan ez da Ottawara, kapitalea juntzien Ontariora. Eta gaur egun Ontario da kapital ekonomikoa Kanadakoa. Bueno, zehizu, erabaki politikoak prezio ekonomikoa. Hori ez netik egin lan gire mugimen dokumatuak enpresariak kontatu gabe. Bueno, han elizakin kontatu lan izan zuen, kanan batzu protestantea dira eta ez datzu katolikoa dira. Bueno, gu munileak ere zindegu kontatu ezertarako, espalik badar komisaria bat inauguratzeko, zindegu ezertarako kontatu, baina bueno, Euskal Elizarekin bai, agian. Bueno, nik uste etor badagoela, zuntzatzen bezala plan bat egin behar dugu, inbertu dugu, kostatuko zaigu, erditi daude interes kruzatu asko, baina nik uste herritarrak eskatzen balion badute, azkenean adore politikoak inbertu dugu da. Osea, fula bezala funtzionatuko balu hauek. Eta gure esku dago igandero, hogeita bost euro pagatuz, milaka lagun biluko balituzke Euskal Herriko estadio guztietan hamabost egunero behin, zer da eski partia politiko guztia egiteko inak eko horrek atzatik. Baina gaur egun nahi fugula egiten dugu esku kez, ez? Baina gaur egun uste nahiko grafikoa da, ez nahi nahi zena. Bai, Joseba, Euskal Herria herria aritza da... Perrak zatitu indira. Partiduak. Gizartea ez, baina gizartea zentu lehen ekintza batasun batetik, eta eritxe autoskunde Europerrak, eta esan ez, kandidatura bakarra, herri bezala, Europara. Eta ezin izan dute. Hor, berio interes politikoa sartu di arditik. Hor, nes dara puskatzeko, egin dute un pase Ave Maria, pasako di autoskunde Europerrak, eta berrio bat ingo dugu. Baina leia politikoa sartzen dira autoskundeekin arditik, Eta zen pasada, prozesuaren erdian, Europa bezalako hauteskunde batzuk. Zaizut, ez di esan kapaz esaten, herriak ez du nahiko presio egin esateko, ea, partidu politikoa, ez dejaiz de donterias, eta egiten zuen kandidatura bat, herri bezala. Ez ez, Tribalde batetik, RC bestetik, CUP bestetik, beste bestetik, beste, eta, eta, eta. Eta hori pasada, prozesuaren erdian. Gauza egin ezin ditu, ba, historia horren ikustu dut,
Katalunia da etorkizuna doka, nik gehiago sinista Kataluniako herriaren gan, Kataluniako klase politikoa baino. Eta nik uste eta herria zutik segitzen balik badu, politikoa bizidak ez balik badia, jorra dia bukara baino. Baina, gara, herritarrak, jarri behar dute gogot. Esto, atizkunde Europaretan pasadana, nahiko penagarria da, hemen ikusita. Venezuelaena, nahi gogot zein, garai bateko Albania, eta gara bateko gaisa komer berza, eta bako gauza. Bueno, nik uste dut, prozesu bat ipar dugu. Gu, empresariado bat aliza, ezin dezake un prozesu ontara erakarri. Prozesu ontara erakarri dezake, PNV jartzen bali maduan egin bat, PNV bere oi hartzun, eta itzala dauka gizartean sektora batzutan, guk ez daukaguna. Eta gu daukagu, itzala beste sektora batean, PNV ez daukaguna. Nik uste dut, bi itzalak izango diala behar ez bat, prozesu hau horre ateatzeko. Baina ez Euskal Herriko abereziarako, munduko askapen prozesu guztietan horrela emandarako. Nik uste, PNV badakala, una instituzional bat, sektore zentro ez dakien bakoa, empresarioa, eta horiek ere aktibatu behar dira. Guk ezin dugu, empresaria gutaz ez dira fiatzen. Arrazoi askoren bat, eta zeu azki arrazoi dugu batean gutaz ez fiatzeko. Baina hori, igual, penaderen atiko fiatza gehiago dugu bat, eh? Gu, langile movimendoarek harreman batzu dauzka, eta langile movimendoa zeu azki penaderen atiko ez da fiatzen. Baina nik uste, gauza bueltan beharko dugula danena. Danena, eta horretik, erabakitzeko eskubidea inguruan. Ah, gero gu pentsatu ezakegula gaina ezkerreko diskurso bat egin ez da, oso ondo. Baina nik uste, duan sartu behar dugula, danak ikri beharko ditugula beharrezkoak hemen. Bestela, gehien gori, guk erabaki dugu herri honek aurrera eta berbalin badu independentzera nio. Bor, gehien goz egin behar duela, gehien goa lortu behar balin badego, gehien goa lortu behar dugu, eh? Oso gutxi gira, oso gutxi gira. Eta... Eta...